diru sarrerak ez dira nahikoak eta EH bildu ez du besteko, diru sarrera ez nahikoak kronifikatzen dituen aurrekontu bat. Beraz, orain aurrekontuen inguruko eztabaidaren e, eh, nolabait esateko eh, kirol terminologian minutu eta emaitza eman beharko bagenu, esango genuke momentu hontan EH bilduk ez dituela ikusten arrazoi nahikorik aurrekontu hauei Argi berdea emateko, ta beraz gauzak dauden eta moduan EH bilduren boska momentu honetan jarraituko lukela izaten ezezkoa.